Beti txapelketa, agurean aipatu duan izebergaren punta izan daiteke eta batez ere finala, baina nik uste dute egiten den lan guztia ikusteko moduan dela txapelketan eta alde hortatik iruditzen zait oso positiboa. Maila uste dut ona izan dela, finalen barrutik ez da ongi ikusten, baina uste dut polita izan dela, jendea gustora eta batez ere bigarrena izanik oinarri bat ongi finkatu dela uste dut. Denetik pixkat, duda handian iten parte hartu edo ez, eta konten naiz parte hartu izanaz, azken batean gauza kolektibo baten parte sentitzeko ere balio izan dit, eta polita iruditu zait alde hortatik. Eta garratza bestetik, berriz publikoaren aitzinean kantatzea eta tentsioa eta aspaldi bizigabeko sentsazioak, duela 2 urtetik bizigabekoak, batzutan hazi egiten naiz eta beste batzutan kikildu eta bietatik izan da. Eta orduan, orokorrean pozik, kolektibo bezala bizi dudalako eta polita izan delako. Txapelketak bero-beroan zer utzi duen erraten ez da erresa, baina txapelketan zehar nik azkainen ikusi dudanarekin, mintzat soko onara joaitean eta beti bertsolaritzaz hain hurbil izan ezten gaztea ere, komentario atzke egiten, interneten hori ikusi dut zera, eta beti baziren oharrak, beti baziren azkenean iradokizun batzuk, eta pentsatzen dut zentzu hortan, aurtengo txapelkoa iritsi dela saian bertsolaritza iristen ez den leku batzuetara. Eta, gero ikusiko, gaurko eguna zinez handia izan da, hainbeste jende eta unek zer utziko duen ikusiko, hori geroak erranen du, baina txapelgoak leku hainitzetara iritsi dela ganezake. Eta niri begira, ni behintzat kontent, lortu dut lasaiago kantatzen gaur, eta hori zen nire nahia, eta ea ikusiko ondokorik izanen den, txatzut gerozta zailago izanen dela finalerat sailkatzea, eta ea saiatuko gira, eta Zegaldera dori. Ez, nire ustez duela 2 urte bezala, jende pila bat bertsoarekin gozatzen, ejan nahi dut euskararekin gozatzen, eta hori Ipar Euskal Herrian ikustea gozamen bat da, eta nire ustez horrekin geritu gira. Bestalde aurtengo txapelketarak azteinitz urbildu da, eta horrek erakusten du badela kriston potentziala Ipar Euskal Herrian bertsoarekin lan egiteko, euskaraz gozarazteko eta euskaraz gozatzeko. Niretzat maila pertsonalean ez dakit, egia ezan duela 2 urte hori sentitu nintzen, eta egia da urten behin gehiagotan egipikatu eta azkenean jende aspertuko da hori entzuteaz, baina prestaketak gutxirekin iritsi naiz eta hori azkenean gaur sentitu dut. Hori zailtasun hori bertsoa osatzeko, ezin ideak atxeman eta tentsio gutxi, eta beraz, hemendik 2 urterako denbora gehiago hartzen dutan, ea bertso eskola batzen saiatzen giren, azken aldean ez dugulako lortzen, eta ea gustorako gelitzeko aukera dugun. Ze utziko du, nik uste elkartean hasteko arnasaldi bat eta gaurkoaren satisfakzio sensazio bat, hurrengo pausuak eta lanak egiteko balioko duena. Gero Euskal Herriko plazetarako bertsolari handi bat, Odei Barroso izena dukana, eta gero elkarte bezala, bersogintza bezala, eta baita euskararen normalizazioaren bidean, bidea egiten ari garen sensazio positibo eta arrotzeko moduko bat, ez. Utziko du, espero du sensazio txarri ez dira utziko. Oraindik goiz da, hori dana digeritzeko, baina esan dizut tablauan ez naiz gaizki sentitu, ez naiz deseroso sentitu inongo momentutan. Odeik pasadenean poz hartu dut, eta behitu, momentuz horrekin nago. Gero, segurazki, aldituko zaidala hemendik egun batzutara, arantzatxo bat, mozkorra pasatzen danean resaka gelditzen den bezala, ez? Baina, esaten dizut, hori da txapelketa, batzutan ongi ateratzen da, beste batzutan ez hain ongi, eta gauza datorren bezala hartu behar dira, eta ez zaio buelta gehiago eman behar. Ze ekarri duen aurtengo txapelketak, nik uste dut
berrikuntza edo berrikuntza frango ikusi direla, ez? Bai bertsolarien aldetik, nahi dute belaunaldi gazte bat sartu da eta helduen bertsoeskoletatik etorritako bertsolariak ere agertu dira, ez? Txapelketa hontan, eta hori izan da berrikuntza handi bat. Gero orokorrean adibidez finala hartzen badugu gaur, orokorrean hartuz beti ere txapelketari eta bertsoari eta euskarari egiten dion mesedea kontuan hartuz, nik uste biziki pozgarria dela, ez? Hori, bertso hutsaren inguruan, hau jaialai bezalako plaza bat betetzea, zinez pozgarria da, dena euskaldunez betea eta zinez alde hortatik orokorki hartuz, balorazio biziki positiboa bai txapelketarena, bai gaurko finalarena. Gero pertsonalki, sustoa edo, ez ustea edo, ni izan naiz lehena ez uste hori hartzen, buruzburukora pasan naizela erratean, urduritu naiz, desente hori errandutelarik eta buruzburukoaren hasieran biziki urduri nintzen. Hala ere ezin diot gehiago eskatu nire buruari bigarren postu hori baino, eta zinez, pozten naiz pertsonalki ere biziki pozik. Nahiko, eskertu nahi ditut lagun guziak, txapelketan segitu nautelako eta ondoan ugan ditu dalako beti, familia ere, baina bereziki lagunak, aurten sentitu baitut horien babesa eta eskertzeko baita. Uste dut txapelketak guziek badien bertsomendien pizteko edo aja pizteko gaitarzuna, eta hor jaialai bat betetzia ez dakitzu mat jentek, 1500 iganik, segur da lagungarri dela bertsomendientako, geho betikua hoi izaten da 2 urtetaik behin, Euskal Herrikoan 4 urtetaik behin, eta geho ze ondorio badin, uste dut nihurkek ez dila so behar gizen, eta ondoko egun, aste eta hilabetetan izanen dia behar bada saio jabo, bena geho jarraikiko dinez edo itzaliko denez, hoi da ikusi behar dena. Txapelketa, ziten da jente hanitz ikustea txapelketa, ez dena ebilten beste saioetan, eta emeki ziten ahalbadia gehoago eta jabo, untxa. Uste dut hale Euskal Herrikoak badila gaitarzun handiagoa horrentako. Denetako, odei batetan bizitzia azken hilabetetan, saio batetik bestila, lagunekin trebatzen, plazera hartzen, horoz gainetik, zenta sofritu banu enintzateke heben usteit finalan, eta gozamena, bena geho, guai fresko egida beharko ditutzi egunak igaiten ohartzeko zer izan den. Uste dute arnaz berri bat ekartzen duela gure 3 probintzia hauetarako eguneroko lanerako, eta holako festa eta egun euforiko batzuen beharra badugula, kontziente bai gara gure lanak zenbat diren neke, eta hemen euskal komunitate linguistikoaren biziraupenak zekinka bizi duen, eta orduan txapelketa uste dut arnaztxo bat edo lurrarentzako batantatxo bat dela. Eta niretzat ze ekarri duen, nire berso bideak baino kasi gehiago sentitzen ditut, aportazio kolektibo horiek eta gure bersogintzari eta gure iparraldeko euskal komunitatearen biziraupenari ekartzen diona, hori da kasi ni sentitzen dudana ere. Esan plazer bat izan da hemen kantatzea ingiro goxo eta beroa bildu da, orain dela 2 urte baino are bilduagoa, eta jendeak esango du behar bada entzute ala izan dela, baina hemen kantatzea jende honen aurrean eta holtzakide hoien artean plazer handi bat izan da.